Angiozar ikastetxean, azterketakin hasiko gara. Ongi kantatzen dut, Oso ongi, bega. Angiozar ikastetxean gaude eta hementxe daude nire ikasle berriak azterketari. Eurre emateko. Nire eskuinaldean. Martin. Eta nire ezkerraldean. Abei. Oso. Galdera hauxe da, Martin. Zergatik behar dugu nortasun agiria? A. Pertsona bakoitza ofizialki identifikatzeko. B. Tabernan norbaitek esaten duenen nik ordainduko dut, bada espada ere identifikatuta egoteko. Eta C. Gogoratzeko gu benetan gu garela, Martin. Batzuetan astelenatan zalantzak izaten ditugu. B. B. Begira, Martin, begira, Martin, begira, Martin. Ez! Da! Pertsona bakoitza ofizialki identifikatzeko. Lasai, etzen erraxa galdera. Parrandero altzea. Gustatzen zaizu parranda? Ez. Uztailak 6-en, Iruñen, udaletxeko balkoitik zer oihukatzen dute? A. Burlatako lagunak! Gora osasuna! B. Pamploneses! Pamplonesas! Iruñatarrok! Gora San Fermin! Eta C. Adiskideak! Prest altzaudete! Hasi korrika! Dantzan! Eta barrez! Gora Budimir! Gora San Fermin! Gora San Fermin! Bai, alaxe da, oso ongi. Gora San Fermin! Zein da Bergarako hizkuntza ofiziala? A. Katalana. B. Euskara. C. Bergaresa. B. Euskera. Oso ongi, Martin. B. Euskera, seguro. Hemen ez da katalana hitz egiten. Eta Bergaresa ez da ere. Martinek argi daka. Euskara da. Alaxe da, oso ongi euskara da. Zuek euskaraz hitz egiten onduzu edena, oso ongi. Zein animaliak dira protagonistak Madagaskar filmean? 3 aukera. A. Hartza, ontza eta txerria. B. Lehoia, zebra, hipopotamoa eta jirafa. Eta C. Dordoka, oioa, elefantea eta txingurria. B. Oso ongi, Lehoia Alex. Gogoratzen dituzu izenak. Zebra, Marti, hipopotamoa, Gloria, eta jirafa, Melman. Ze polita zen Madagaskar, Asko gustatzen zitzaidan nire film. Orain dela 30 urte, Martin, lan hauetatik zein ez zen existitzen. A. Iturgina. B. Okina. C. Community Manager. C. Community Manager. Etzen existitzen. Martin, zuzara, un fenomeno, bai, alaxe da, Community Manager. Ta nola jarraitzen du? Pertsona baten izena esaten du. A. Josefina. B. Macarena. C. Iñaxi. B. Macarena. Macarena! Oso ongi, artista zareten Macarena. Begira zer dudan hemen, jakintasunaren domina, Jesu Kristan karga daka, zergatik urrezko delako, Martin. Ez plastikozkoa. Cuidao, Martin, begira. Urrezkoa. Urrezkoa da. Zenbat txalo merezin dituzaren? 5. Propina.